bilduren sorrera, EH Bilduren sorrera, uztet hori berri oso ona zala Euskal Herriarentzako. Azken finean, independentistak eta ezkertiarrak ba, demostratu genun nola baite, hitz eginez, ba inditekela indarrak batu eta proiektua nola bide batean jarri. Nik uste EH Bildu orain izautzen duguna, baina asko ze gehiago dala, eta poliki-poliki urungo aste hilabetetan ba, demostratuko dala bokazioa EH Bilduena dala ba, politika beste modu batea egin daitekela bat pentsatzen duten guztik ba, biltzeko leku bat. Eta ego, pertsonalki nola bizi izan nuen, ba, nik uste askotan esan dut politika egunero egiten dugula, batzutan konzinteki eta beste batzutan inkonzinteki, egiten ditun gauza guztik azken finean badute o izan dezakete interpretazio politiko bat. Eta kontekstu horretan, gogoratu behar da 40.000 pertsona ezin zutela aurkeztu zerrendetan, ba, bueno, esaten diatenean haber parte hartuko eten zerrenda batean, ba, bai eskua ematen dut, ba, pentsatzen dudalako, bai guaz tokatzen da lan, beste lekuetan lan nahi dudan bezala, ba, urte askotan, ba, momentu horretan, ba, igual instituzioetan egitea. Izena ematen dut, eta ego gertatzen da, ba, gertatzen da. Gertatzen dena, bai, labaz egiten dugula, eta ardura, ba, oso handiak tokatzen zizkigula hartzea.